E chi te manda in su? E stavo adesso a un ritmo determinato. Politica egitea, etxea egitea bezala, gogoa eta jarduna da. Egiten esten artean, ez dago ezer. Euskal nazioa ez da egina dagoen zerbait, egiteko da. Euskal nuna beste bezala, egiten duguna izango gara. Bai, zerbait aldatu behar du. Euskal nuna zerbait alda bezakegu. Aldatu nahi badu, aldatu egin behar du. Hobeki pintzatu izan balitu erdia. Balitu erdia. Lursati txikia horren da eratu. Titularrak, guri buruz ari dira. Baina ez digu inoan izan galdetu. Batzuk mila kilometrora. Bihotzetik gertu alegia. Beste batzuk, bertan bizita, horren urru. Ez urra bidu. Ez da netenik. Ez ilusioa gara berenzu. Behin eta berriz inauzen digute hitza, edekoaren hartasietik. Sentimentuak, ez dira inoiz izan batzuk saldo egiten bezain azalekoa. Horren komplikatua eta simplea. Gure burua zahaztu dut, nik hau eta nik beste hori jardun gabe beti. Apala babizik. Ni ere gogoa eta dimena, erantzun txikiei eman da. Pertsona bati dagozkio neurriko bezkeko. Argipiztuak hauean galdera da. Gauzik etengabe interrogatzen daude. Galdekatu egiten daute egunkirik gabe, zer egiten dudan hemen, zer gaitu egin nahi zen gaurona. Etxiduta, esien. Akaso munduko beste hain baldekutan, ariketa arrasagoa izango da berria zahazteko hori. Baina hemen beti ari zaizkigu gogora ekartzen. Zapaltzen duzun lurra, ez dela zurea. Bizizaren herria eta auzoa, norbaitek aldi baterako utziak dizkizuna. Eta gutxien uste duzunean, itzenik gabe dutzen txatzen. Munduan bada bazter bat, ez genuen gu sortu orduk hautatu, gu herria eristen duguna. Eta mundu guzia da gurea, gu herria geurea bada. Baina guk, harri guztiak sartu genituen gure boltsio zulatuetara. Egin genuena ezen beti izan, egin behar genuena. Hildakoak eta distantziak ugaldu joan ziren, eta gure herriaren 6.000 alakoa den mundua mugarriz pikatuta dago. Mugetan, Henri Rousseau aduaneroak nondarra garen eta noruzkoa zen galdetu ezkero, gure herri guztiak erakusten dizkiogu, ezen eta herriak ditugu.
harri hau, uharri hau ikusten duzu, halakoa zen gure etxea. Inongo lur neurtzaileak, ez den herrialdearen kartografo gara. Egunak atzoz bete zaizkigu, gure oinen bila gabiltza. Gogoratzen duzu, galdu genuen aintzinako sorterri hura. Harriak ditugu, baina ez dugu herririk. Harriak ditugu boltzio zulatuetan. Eta ez dugu inon eraikiko betirako etxirik. Baina harriak ederrago aldira ba harresia.